Ojo, norbait bizikletan hor. Topera, Ostra! Tope. Iepa! Kaixo! Kaixo! Ze moduz? Oso ondo! Oso ondo? Bai! Ostra! Topera zentozen. Bai, hemen makina bezala. Makina bezala. Bai! Zure izena? Emilio. Emilio? Emilio. Ni zuaitz, urte askotako. Urte askotako, bai. Emilio, eta hau? Hola. El Cojomóvil. Cojomóvil? Cojomóvila. Cojomóvila? Claro. Hori zergatik? Errena mugitzen dauen tresna. Errena? Zeu... Bai, hanka txarto dakot. Hanka bat txartu daukazu. Bai. Eta horregatik deitzen duzu Cojomóvila. Hori da. Errena mugitzen duen... Tresna. Tresna. Bai. Cojomóvila. Hori da. Osea que, bueno, izena kuriosua. Kuriosua. Eta topera ikusi zaitut. Bai. Ziklista hona zehalako edo? Ez hainbeste, ze trampa dauka. Elektrikoa da. Bale. Hemen baterie. Ze beti gure ikusi zaitut, Bai. ez dakit, emate zenun... Pantani edo, baina hiegas. Pantani hilegas. Emilio, eta zapatilak? Bueno, hemen herrian bakizu. Glamura hundirik ez daukagu eta hemen jugamos en casa. Zapatilla. Jugamos en casa, etxean jokatzen dugu. Hori da. Beraz, etxeko zapatilak. Hori da. Eta ni zer naiz orduan? Zu visitante. Visitante. Hori da. Eta ni ja, zapatilak, Claro, beste gauza da. Beste gauza da, ja. Hori da. Emilio, bertakoa zera? Bueno, esatean ongoa naizen nahiko zaila da. Zaila? Urte asko eman ditu leku askotan. Jaio nun jaio zinan? Portugaleten. Portugaleten? Bai. Eta bizi Murcian, Cartagenan. Murcian, Cartagenan? Bai. Handik Romo, Las Arenas, Sestao, Elorrio, Bermeo, Gorliz, Cuzcurrita, el río Tirón, Baños de Ebro, Leza, Gasteiz, Beasain eta Maeztu. Leku guztietan bizitzen zera? Bai. Eta gaur egun? Maeztun. Maeztun. Eta sentitzen zera? Maeztukoa eta mendialdekoa. Eta zure euskeran nabaritzen da ere leku askotan egon zarela, ozer? Nire euskera kakanaztia. Kakanaztia? Kakanazte erabatekoa. Eta beti denik euskaraz hitz egin duzu edo? Ez. Nik ikasi nun ja nagusia. Bai? Baro, 7 barnetegi egin nitun. 7? Bai. 2 barnetegi Arantzazun, bat Bakaikun eta 4 barnetegi Lesakan. Lesakan 4? 4. Eta ez izena eta nadaukan Lesakan. Bai. Ez izena daukazu? Bai. Zein? Alkalinua. Lesakan alkalinua esaten duzute. Zergatik? Beti energia handikoa eta parranda pila egiten nitulak. Energiagatik? Bai. Eta parranda asko egiteatik? Hori da. Alkalino? Alkalino. Ja, parranda asko ezen duten astirik eukiko euskara ikasten zenuten bitartean? Bai. Kompatible. Barnetegi izan, parranda asko eta lo gitxi. Hori tenza barnetegian? Mintza praktika. Mintza praktika? Karo, ez natuta egon behar da. Karo, zen lo? Karo, galtzen duzu denbora. Ez duzu berbaitzen. Emilio, ze plan daukazu oino, ze martxa o...? Pues, etxea, etorri nahi badezu. Etxera? Bai. Zu bizikletan jongo zera, ezta? Bai, venga, bazen. Korreka jo naiz. Bazen ba. Bazen. Mentxe. Ojo. Emilio. Bai. Zer dau? Talo pala. Talo pala? Bai. Baina hau... Ez, taloak egiteko. Taloak egiteko? Bai. Eta hemen ikusten dugu irina, Bai. sartaia, eta hori? Eta plantxa. Eta plantxa? Bai. Taloak inberritu zuain? Bai. Norentzat? Herriko jendia etorko da talo batzu jatea, baina eramateko. Eramateko? Ezin gara elkartu, baina eramateko bai. Baina, zure lana da, zure ofizio? Ez. Zer dago? Zaletasuna. Zaletasuna? Bai. Herriko kultural ekintzetan laguntzeko dirua ateratzen, edo animatzen, jaiak, eskolan umeak ikasteko. Orduan, zaletasun horrekin egiten duzuna da, herriko hainbat elkarteri eta lagundu edo kulturari? Bultzatu, gauza asko, eta pixkat bizia emateko. Azkenean herri txikitan bizia hori da. Ados. Hasiko era, talo egiten? Venga, guazen, aurrera, venga. Preparatuko nahi. Vale. Amen. Haupa, Emilio. Hau hartuko dugu? Bai, gaur egun bakizu. Pixka, bale. Zikintzen da tabla pixkat, talo pala, jartzen dugu bakoitza bolatxo bat, bai? Tak. Eta oso suabe,
Azten dugu ematez. Bueno, ondo abstrakto, estalo abstrakto. Emilio, hau ni jangot, bale? Ez dakit, posible izango duzu. Polvorón estepeña, hori baino jugoso hau. Bueno, hau ni jangot, bale? Ederto. Bat, bi, eta hiru, eta nirea, eta zurea, talo argamasa. dalo argamasa. Tak, ojo, importante hori ere bai. Tak. Emilio, ez eskigu erreko horrek? Bai, berno. Ojo, Tak, oso ondo. Filete zeitan. Zeitan, filete zeitan. Hori da. Tak, txistorra. Txistorra. Bai. Eta orain? Zein behar duzu? WhatsApp bat bidali, jendea etorteko. Ados, baina talde batero daukazu edo? Dauka difusio talde bat, mendialde osoko jendia. Ojo, ojo. A ber, taloak prest daude. Prest? Bale, itxarongo du. Vamos. Badator jendia? Bai, beitu. Tita baten. Kaixo, Ikusten dut marrak ere jarrita daudela. Bai, marra jartzen dugu, ze orain arauak errespetatzeko, distantziak eta... Eta ikusten dugu hemen, dagoela, hemen itxaron, Claro, gero. eta gero marra bakoitzak hitz bat dauka. Bai. Geldi, Stop, stop, espere, eta itxaron. tak. Hemen, herri txiki baina hizkuntza asko. Bale. Banatzen hasiko gara? Bai, Bas. bazen, banatzea. Lehenengoa, Eskerrik asko. Honegin. Bai, eskerrik asko. Bizker. venga, Mikel, Arte. agur. Honegin. Venga, negin, Arte. agur. Tak. Banatu ditugu taloak. Bai, biziposa, eman deu. Biziposa zabaldu. Biziposa zabaldu, hori da egin behar duguna. Oso ondo. Falta zaigu hori. Hombre, zuk egindakoa, bai, jarriko txut. Zuk ez duz nahi? Pizka beldurra, ematen dit. Erdi bana ingo deu. Bai? Venga, seitan, o tofu. Zailtasunak? Bai. Hor bat? Orduan, beste bat. Tak. Argi dena da, nahiz da koronaviruso inguruen ibili, humore ez dugu galtzen. Humor ez dugu galtzen, hemen ez digu kenduko. Humorerik Niko bi, niko ba. Niko bi, ko ba, cada día te quiero más. Ko ba. Emilio, Bai, eskerrik asko eta honegin, edo bueno, behintzat kalterik ez da dizula egin. hori, espero de. Hala. Emilio, horrengo arte. Urtez, jotako. Ez da honekin hitz. Bai. Hala. Agur, Emilio. Agur, ondo ibili. Emilio kalean etxeko zapatilekin ibiltzen da. Zerren eta juega en casa. Emilio, zu bizi esan zaran leku guztiak ikusita, juegas en casa Euskal Herriko herrien 3 laurdenetan, esan dezakegu. 7 barnete egin zituen, 7. Hoietatik 4 lesakan. Tan, ez izen badauka, mote bat. Alkalino energia asko daukalako. Energiagatik alkalino bazara, Alicia, hemendik aurrera, zu ere alkalina. Baina batez ere alkalino deitzen dioteze lesakan barnetegian parranda asko egiten zituen. Eta gero lorik egin gabe, urrengo gunean biharamunean euskara ikastera. Argi dago, zuk euskara ikasi zenuen lesakan eta resakan, bietan. Bueno, eta gero taloak egin genituen, nik ere inun bat, lehor xamarratera zen, Iker, pizila nahi baduzu, horma bat egin kuskuserontzat, argamasa bezala erabili dezakezu, nire taloa. Eta bestetik, talo eta sari naizela. Alicia esan zenidan, maestuko deitzen dietela Toledanos. Emilio gana jendea joaten da taloak eskatzera. Esan ez, Emilio, eman taloa. Beraz, Toledanos ez, talodanos. Segi energia horrekin, alaitasun horrekin, eta segi herrian taloak banatzen eta batez ere biziposa banatzen. Eskerrik asko.